Gasteizera jo behar dugune batez, erakusketa bat ireki dutelako berrikian, terrorismoaren biktimen memoriala. Desagertuen erakusketa jasotzen du, besteak beste. Eta erakusketa horretan, Jose Miguel Etxeberria Naparraren bahiketa, hilketa eta desagertzeari buruzko hainbat eduki bildu dituzte. Egiari Zor Fundazioak eta Naparraren familiak berak salatu dute euren duintasuna erasotzen dutela erakusketa horretan eta senideengan birbiktimizazio sakon eta mingarria sortzen dutela. Eneko Etxeberria Naparraren anaia egunon. Egunon, Maialen. Zerk mindu zaituzte? Batez ere, nerekin harremanetan jarri ziren jaldurela 2 edo 3 hilabete, komentatu zarien asmoa zela, hori, esan duzun bezala desagertuaren inguruko erakusketa bat egitea. Eta orduan, nik ondiken zetorren deialdi hori edo, eskaera hori eta ikusita, nik ez nuen asmorik parte hartzeko horretan, ez? Jakinda ere nondik ez zetorren, esan da bezala. Eta, biharamunean, inaugurazioaren biharamunean izan ginen pixkat ikusten nondiken jotzen zuten, eta ikusi genuen batez ere, haien oendikan, erlatoan edo, jarritzen zutela ere, eta ere esan zitekeela, anaiaren desagerpenaren, erantzule eta horrela. Eta horre batez ere mundu dituen, gauza batengatik, garbi dagoia, hainbatetan erreplikatu zuten bezala, batelion bazkezuenel, gure desagertaren atzetik zerilela, baina hor kasi-kasi ez dute elpamenik egiten horren inguruan. Eta baita ere beste gauza bat, barkatzu. Bai, segi. Eta batez ere baita ere, erakusketan ez zutela ezertarako ere aipatzen, nola nazio batuen erakundeak, bere gain hartu zuela nahiaren desagerpenaren kontua, 2014-etiken, aipamenik ere ez. Orduan, minduzalde horretatik, nola esaten da, erlato parzial zela egiten ari zirelako. Bai, beraz, iruditzen zaizue badela intentzionalitate bat. Zertxo horrela ikusita garbi dago, eta batez ere, zeinek edo antolatu duen, erakusketa hori, bai. Bisita egina duzu esan duzu, zer eskatzen ari zarete eta nork hartu beharko luke ardura hori? Guk eskatzen duguna, ez izatea beste parteltasuna, eta orduan, egia esan da bezala, aitzan ditzatera kontua da, hori da kontua. Ez da gola bat ere, zuzen erakutsita, zer nolako gertaera izan ziren haiek. Naparrak oraindik ez du jaso biktima izaera ofizialki eta eskakizun hori egiteko hainbat ekimen jarri dituzue martxan. Bai, eguia 2008 urtean jaso genuen estatu partetik zeskoa. Eta baita ere berretxiki 2013an baita ere jaso genuen zesko hori. Orduan eskatzen ari darena. Eta are gehiago, horrelako biktima, terrorismoko biktima bezala aipatzen dute desagerketari inguruko kontua, ez du zentzurik, beste nadia, dagoeneko estatuak ere onartuko zuen gure izaera hori ez, baina horrelako ez da, eta horretan ari gara. Posibilatu den berriz ere hori zabaltzen, eta errekesun mendu hori jasotzen. Eta bide hori giza eskubideen behatokiarekin egiten ari zarete? Bai, nirekin harremanetan jarri ziren, eta hori da gure helburua berriz ere kontu hori aztertzeko. Eta baita ere, nazio batzuetara berriz ere jo dugu, hortarako, bultzatzeko baita Estatu Espainolari eta baita Frantziari, bere garaian egin ziren ikerketak eta lan horiek, batez ere, gure kasuan lehentasunatzera da, Jose Miguel berriz gurekin etxan izatea, eta hortan gabiltza. Eneko Etxeberria, eskerrik asko eta harremanetan segituko dugu ea bideak zer fruitu ematen dituen. Nahi duzuen azte hemen txitango gara, nire eskerzuei ere.